Eskola kiroleko denboraldiari amaiera emateko, urteroko legez beti festa moduan antolatzea gustatzen zaigu. Eta orduan, alde batetik denboraldiari amaiera emateko, eta beste alde batetik aspaldian badira ja urte batzuk, leheno gure garaian Olimpia moduko formatoa egite gendun, eta pixka aprobetxatu nahi gendun da erakutsi nahi genien bai guraso ikusle guztiri eskola kirolian dabiltzan ume kopurua. Orduan bururatu zitzaigun pixka bat olimpiadetako hasierako formatoa desfile hori egitea. Orduan pixka bat gaurko egunarekin egin nahi genduna zen alde batetikan dauden ume kopurua asko direla erakustea, eta beste alde batetikan denboraldiari amaiera ematea. Egia da hegoaldiak ez dula lagundu, eta orduan ez direla azaldu dauden ume kopuru guztia. Hemen gaur elkartuko ginen 200 bat ume, baina Tolosaldeako ume guztia kontutan hartuta 600-700 ume badira eskola kirolian nahitzen diranak. Helburua eskola kiroleko helburua da alde batetik umeak ahalik eta kirol gehienak ezagutzea, bizitzea eta kirolian aitzea. Bizikletan ibiltzea jungea, Tolosa guztia ibuelta mata. Bai, eta oain korri pixkatin eta etxea. Oain lehengo asteburun egontzian semifinala eta gaur finalak daude. Tolosaldeko herri guztitatik etortzea jendea eta atletismoko karrerak teteteu, karrera ezberdinak. Ondo pasatzea eta irabaztea, hoxe. Bizikletan ibiltzea eta ondo pasatzea. Gu etorri gara Laskorain ikastolatik eta pasaginean fase finalea atletismokon. Guain zeuzkaten proba batzuk eta adibidez ni pasa nintzen relebotan.